Itza hartu dugu, itza erabili dugu, baina azken itza Gipuzkoako Foru Aldundiak izango du. Bueno, arratsaldeon guztioi. Ba, ni ere gaur lasai etor naiz kongresu honetara, pentsatuz itzeitea ez itzeiala tokatuko, baina bueno, azken momentuan horrela tokatu zat, eta egia esan, ore bada eta pozgarria da itzartzea, ba, kongresu honen itxieran, saio honen itxieran, ez? Eta zergatik da ore bat eta zergatik da pozgarria, ba, garbi dagoen bezala, ba, diputazioak, ba, etorkizuna ikizekin, apostu oso ambizioso egin du, eta ikusten dugu, ba, emaitzak ematen ari dela, eta, bueno, ibilbide luze, bueno, luze edo, zazpi urteko ibilbide honetan, ba, hori esateko moduan gaudela, ez? Zentzu horretan, ba, arro sentitzen gea, ba, egiten ari gan bide horretan, ez? Pentsatuz, hartutako bide hori egokia dela, ez? Eta zentzu horretan, ba, eta kongresu hau horren isla izan nahi zuen, alde batetik, ba, hausnarketa inguru horret, lantzen nahi gean, ba, transizioen inguruan erronka, o hausnarketa hori egiteko, eta baita ere erakusteko, ba, egiten ari garena, ez? Orduan, zentzu horretan, ba, itxira honetan egotea, ba, oso importanta da, eta pozgarria da niretzat, ez? Bigarren komentario izango litzake, ba, eskerrak ematea kasu honetan, ba, bueno, Antonioko esan duen bezala, ba, kongreso antolaketa honetan aritu dien pertsona guztiei, eta kasu honetan Euskal Herriko Unibertsitateari, eta hori, eskerra horiek ematea, ba, eta konfigurazioa, ez? Kongresoaren konfigurazioa, ba, hori erakutsi nahi zuen, ez? Zer nolako rol importantea jokatu behar duten unibertsitateak eraldaketa prozesu hauetan, ez? Eta bereziki Euskal Herriko Unibertsitateak, unibertsitate publikoak, ez? Eta bereziki martxan edo eta gaur pixka bat martxan jarri den proiektu hori erakusteko baliagarria izan delako, ez? Azkenean nik uste zuk aipatu duzuen bezala, ba, zehar proiektua nik uste lurraldentzako proiektu oso ambizioso da, eta etorkizuna ikizen bilakara horretan nik uste oinarri sendoa eman behar diola. Ez? Azken finean bilatzen dugulako lurraldearen ikuspegi partekatu bat eraikitzea modu partekatuan, eta gaina hausnarketa hori, kapazitate horiek lurraldean uztea, eta modu iraunkorrean hausnarketa hori emateko. Ez? Orduan, nik uste datozen urtetan, ba, datorren urtean, bereziki, ba, nik uste proiektu oso importante izan behar duela, eta zentzu horretan, ba, eskertzea Euskal Herriko Unibertsitateari. Eta hirugarren komentarioa, ba, izan horretzeke, ba, esatea, ba, bueno, eta atzo Xeberek esaten zuen, ez? Bueno, zazpi urteko bidea egin dugu, emaitzak nik uste begibistan dauzkagu, baina hasi besterik ez dugu egin. Horrelako prozesu bat, epeluzeko prozesu bat da, eta hori, jarraitu behar dugu horretan, ez? Baina bai, apostua egokia dela, ez? Eta nik hiru ejemplo jarriko ditut. Carlos Mataizek esaten zuen, sistema, bigarrengo sistema operatiboa behar dugula. Etorkizuna ekiz, da gure bigarrengo sistema operatiboa. Ia, jakin gabe, badaukagu hori eta esperimentatzen ari gara, ez? Gaur goizean, hemen proiektu bat aurkeztu da, gestionan bidestra de las empresas, ez? Eta Ander Arceluzek galdera bat egin du, ez? O galdera bat edo osnarketa bat egin du, eta esaten zuen, jo, enpresak aldatu egin behar dezu, eta aldatzen ari zarete, ba, errealitate komplejo hori aurre egiteko, ez? Eta gobernuak, egon gaitezke, urteak eta mendeak aldatu gabe, ba, ez daukagolako lehiakiderik, ez? Baina aldatu egin behar dugu, eta gu aldatzen ari gara, edo aldatu nahi dugu, etorkizuna ekizen bitartez, ez? Orduan, nik uste etoi beste ejemplo bada ikusteko bide egokian gaudela. Eta hirugarrengo referentzi izango litzake agenda 2030. Etorkizuna ekiz da Gipuzkoaren agenda 2030, ez? Eta modu eraldatzailean planteatuta. Hau da, lokaletik agenda global hori nola erantzuten dugu. Eta bukatuko nuke, ba, hor galdera bat egin da, ez dakit inork erantzun duen, nola ikusten dugun etorkizunaik zementi zazpi urtetana, eta bueno, ni pixkat zaiatu naiz, ez, nire buruari galdetzen, seguro bihar beste modu batea esango nuke, baina nik irudikatzen dut,
hemendik zazpi urtetara Gipuzkoarrek ikusten dutela politika eta herri politikak modu diferentan egiten direla. Nei horrela gustatuko litzaidake. Modu diferentean zer da? Ba, bueno, modu diferentean da, ba, esaten nahi behan guzti hori, ez? Hau da, ba, bere beharrekin, bere dauzkagun erronkei erantzuten ari garela, eta partaidetza eta lankidetza sustatuz. Hori izango litzeke nire irudikapena, eta honekin bukatuko nuke, ba, eskertuz guztioi, hemen zaudeten guztioi, eta Euskal Herriko Unibertsitateari. Mila esker.